Natura bezala, Kristinanea parkea urtean zehar aldatzen juten da. Horregatikan, Kristinanea Fundazioak atera du landa fitxa batzuk ikusteko zeintzuk dian aldaketa txiki hauek eta beraietaz gauza gehiago jakiteko. Adibidez, orain otsailean aprobetxatu zuhaitzek ez dakatela ostorik, izaki bereziak aurkitu ditzakegu. Adibidez, hortik hando den likenak. Edo hor goian ikusten den miura. Por cierto, badakizue nola barreiatzen ditugun euren haziak hor dagon miura parasitoak? Jakinea baldin baduzu, hartu gure landa fitxak eta hemen informazio guztia jasoko duzu. Edo bestela, sartu gure web orrian, kristinanea.eus web orrian eta hor bertan aurkituko dituzu.